aurrera jarraitzen dugu eta oraingo honetan iragarri dugun moduen, Izaskun Jakuriaga dugu, Durangoko Gerediaga elkarteko kidetako bat eta Azokako bultzatzaileetako bat, ez dakit nola aurkeztu Izaskun zure lana, baina hor zaude bultza eta bultza. Komunikazio lantaldekoa. Gerediagako bazkide eta komunikazio lantaldekoa kasu honetan. Hori da. Bueno, Azoki bertan dugu, ez? Ia, badan. Espero deigun egotea, bai. Dana prestatzen gabiz, eta egun oso aldakorrak izango dire, ziurgabetasun itzela eukiko dugu, baina emoten dau badala, izango dala Durangoko azoka urten be. Bai, bueno, azken orduko kontu bat dekogu hemen esku hartien, arduraz jokatzeko deia egingo da bizer bertan, aste hartien Durangon Andramariko Elizpien, goizeko 11:00 eta hemen, ala dio prentza honek, Durangoko udalak, Gerediaga elkarteak, azokan parte hartuko duten eragilek, eta herriko agente ezberdinek Durango osoan arduraz jokatzeko deia egingo da. Bai, beitu, Durangoko azokako ekitaldi oso ekitaldi garrantzitsue da, ez bakarrik kulturzaleentzako. Durangoko herriarentzat be oso garrantzitsue da. Bisitariak asko jasotzen duguz, aurtengo azokara begira, osasun neurriak bete behar izan dugu, eta osasun neurrietara egokitu behar izan dugu azoka, eta beste urte batzuetan baino gitxiago etorriko da, hori da, pentsetan duguna 120.000 persona bostegunetan ez dugu izango, baina jentea etorriko da. Orduan, deia da batez be, bisitari horriri zuzendu nahi dautzaguna. Durangoko azoka ez da bakarrik azoka eta azokako espazioak, Durangoko azoka hori baino gehiago da, Durangon sortzen den jaigiroa da, Durangon topagune handi bat bihurtzen da, eta guk neurriak hartu duguz, topagune hori ahalik eta seguruena eta erosoena izan daiten. Baina hori ez dago bakarrik antolatzaile hoi. Bisitariak be, zeresan handia dauko horretan, eta biharko deialdi horretan, agerraldi horretan, hori da bisitariari bai udalak eta bai Gerediagak eta gugaz batera beste herriko eta kultur munduko eragile batzuk zabaldu gura dugun mezua, ez da? Etorri Durangora. Claro, etorri Durangora, baina etorten zaretenien arduraz jokatu. Eta arduraz ez bakarrik azokako gunetan, arduraz Durango herrigunean be jokatu. Honek arrakasta eukin deizen eta modu seguru baten aurrera ataratzeko danon implikazioa behar dugulako. Ez bakarrik herri erakundeena, ez bakarrik azokako antolatzaile ona edo parte hartuko dugun ona, bisitariape horre zer esan handia dauko, eta hori da pixkat biharko agerraldiagaz zabaldu gura dugun mezua eta bisitariari zabaldu gura duzagun mezua. Hori bizerko egunari dagokionez, esan beharra da gaur astelena dugula, azaroak 29 eta kanpotik datozenak eta landako gunera eta platerunera joateko aldez aurretik izena eman behar dabie, eta hori gaur bertan jarriko duzuin jarrien, ez? Bai, ontxe gabiz horretan, nik uste dut laster, ordu erdi, ordu betera edo martxan egotea espero dugu, kostatu jaku, hori martxan epintia, ze astebeteko lana izan da, erabaki gendunean neurriak hartuko genduzela, osasun neurriak eta erreserba sistema bat martxan ipiniko gendula, orduan hasi ginen guzti hau martxan ipinten, orduan, atzetik emoten dago kanpotik erreza dela, baina atzetik sistemak berak nahiko tripa asko daukaz kontrolatzeko, eta nik uste dut hemendik ordu erdira, ordu betera martxan egongo dela. Gure sare sozialetatik iragarriko dugu ja behin aktibatuta dagoenean, badakit jentea goizeko 7:30 eta deika eduki dugu, baina eskestozu aktibatu da esan zenduen astelenean, karo. Guk iragarri gendunean eta prentzaurrekoan esan genduen astelenean, baina gure sare sozialetatik iragarriko dugu. Hori mezu hori komunikabidetatik ez da heldu, eta orduan bakotxak pentsau dauenean astelena da eta ja martxan egongo da, hasi da jentea sartzen eta ondino erreserba sistema aktibatu barik. Horretan gabiz lanean, hori badinotzute, ordu erdira, ordu betera edo ja aktibatuta egongo da, eta zuk esan duzuna, landako gunera sartzeko, eta plateruenean egingo diran disko aurkezpenetarako, ahotsenean musikarako izango dira. Segaitik bi horrek, jente gehien erakarten da bezan guneak edo espazioak diralako, eta gainera zutunik
egongo dalako jentea bi espazio horretan, batzuek estanetatik aurrera atatzera liburuak erosten edo ikusten, eta Platerueneko kontzertuak ez dira jesarrita izango, inungo musika aretoetan ez diran modura. Orduan, kontzertuak, mini kontzertuak edo disko aurkezpen horrek zutunik izango dira. Orduan, kontroletako aforoak, kontroletako, eta batez be, kanpotik jente gehien erakarri alda bezan bi guneak diranez, horregaitik egin duguna da pizkat horrek erreserba bidez, eta eskatzen dugu erantzunkizunez jokatu daiala jenteak, ez daiala etorri Durangora, horretara bietara sartzeko asmoagaz, baldin eta aurrez erreserbarik espadaukie. Gainontzeko guneetan, ez dugu jarri erreserbarik, kanpotik, adibidez, landako gunean egoten den aretora, kanpotik sartu beharko da, ez da landakora sartu behar, gero areto horretara sartzeko, kanpotik sarbide aukiko dau. Besteetan, aforoak neurtzeko errezago egiten jaku, ze jarlekuak egongo dira. Orduan, behin jarlekua beteta, listo, ez dago inor gehiago sartzerik. Beraz argi geratu jaku. Batetik, landako gunera eta Plateruna joateko aldez aurretik. Aldez aurretik. Eta gonbidapen hori edo erreserba hori ez bada egin aurretik, ezinezkoa da sartzi, ez da? Hobeto ez etortea. Vale. Aurretik segurtatu deukazula. Ziurtatu behar. Azken momentura arte, ez badira sarrerak agortu, azken momentura arte erreserba egin ahal izango da. Bai? Eta oso erreza da, email bat baino ez da behar, erreserba egiteko. Baina hobeto da, ez etorri, ia suertea daukadan eta ia izten doztien sartzen, ez? Ez badaukazu erreserba eginda, ez zara sartuko, ez da landako gunean, ez da hotzeneako, Platerueneko kontzertuetan. Baina, sagu ganbara, kabia eta gainantzeko gunetara, ez da horrelako sistemarik erabili behar, aforua izango da, ez? Bai, sagu ganbara elkartegian egoten dana, landako guneko areto nagusiko aurkezpenetara, musika eskolan egongo diran aurkezpenetara, Zugasa zineman egongo diran ikusentzunezkoetarako, eta estenatokiko antzerki lanak ikusteko, hor ez da erreserbarik egin behar. Hori da, aforu betetan danien, bete da, eta... Aulkiak betetan direnean, listo, ez dago jente gehiago sartzerik. Beste gauza bat, bertan aurkezpenien, Bartolomertzia Musika Eskolan horre gunetako arduradunek, egin zabien aurkezpena, eta esan zan, 219 erakusmai egongo direla landakon, eta nobedak diebe datu oso importanti ez da? Bai, gu oso eskertute gauz, oso pozik gagoz, eukidugun erantzunegaz. Martxan ipini gendunean, genkian pandemia egoera baten gengozala, egongo ginela, ze egoeratan ez, gaur egun daukagun egoera baino txarragoan gengozan azoka antolatzen ibili ginean. Eta zalantzazan kultur saleak edo behintzat kulturgileak eta editorialak eta argita esan diskoetxeak eta zelan erantzungo eben. Eta behitu 219 estan egongo dira, 165 partaide, editorial, diskoetxe, elkarte, talde, norbanako, eta guztira 219. Beste urte batzuetakaz konparauta 20 bat gitxiago ero dira. Eta gero harrituta geratu gara, zenbat nobedade, 990, 763 liburu eta diskoetan 153 disko. Osea, barbaridade bada, beste urte batzuk, eta gaina diskoak fisikoan, hau da, gaur egun taldeek ez dabe fisikoan ezer publikatzen, ez dagoalako nun ze aparatutan jarri, baina hemen Durango beti izan da oasi bat ala musikarentzako, eta hemen saldu egiten dela, diskoak, viniloak eta saldu egiten direla. Eta ikusten da, pandemiak emankorra izan dela, egia da, jente askok, iazkoa azokara begira lan argitaratu barik euren planetan eguan, iazkora ez, baina urrengora bai, eta orduan pilatu dira iaz azokan parte hartzeari itxi eutzienak, euren lan azokarako baino, aurtengo azokarako atzeratu ebenak, eta gero lan barriak. Eta gero dau, jente barri asko. Osea, Platerueneko kontzertuetako zerrenda ikusi eskero, jente ez ezagun asko eta jente hasibarri asko dago izenen artean. Izen handia pe badagoz, baina izen ez ezagunak eta jente barria deskubritzeko moduko programa dagoala Platerueneko kontzertutan esango neukenik. Eta Durangaldekoek be? Durangaldekoak pilo bat. Durangaldeko parte hartzea be, eta ez bakarrik musikan, Ez olerki gintzen be bai, ez da? Literaturan be asko, eta gero antzerkian be bai. Igual ikusentzunezkoan gitxiago, baina bai, Durangaldeko parte hartzea handia dago, musikan
pare bat holan buruz da nabil, eta gero literaturan be makinatxo bat, bai? Bai. Posik, ez? Datu oso sanguratzea. Bai, gaina Durangaldeko APB-zelan dago santartean, hori noberen herrikoak ikustea, bai, hori gozada bada. Beste gauza bat izaskun, saltokiak esan dugu lehen, 219 izango direla, ez dakite landako gunien hasi dien bakotzak bere saltokisek apaintzen edo lan hori, astute eukin dugun lan hori... Bai, hori izango da, ostegun arratzaldetik aurrera izango da, abenduaren 2an arratzaldean hasiko dira, gura dauanak bintzat, hortik ostegun arratzaldea eta gero batez be egunik potenteena montajerako ostiralekoa, abenduaren 3koa izango da. Gu abenduaren 3an online salmentarekin hasiko gara, eta erakusmaietakoak egun horretan, gu online saltzen hasten garan egun horretan, gehienak egun hori aprobetxatuko dabe euren estanak apaintzeko. Bai, eta joan etorri handia egongo da landako gunean, bai. Online denda, 3tik 7 eta azoka bera 4tik 8. Hori da, bai, da bat ematek esango da, ze data lio dugu zuen. Logistika kontu bate gaiti da, bai. Gure iaz mundu guztiak ikusi eban landako gunea dana mai luze batzuetan, dana liburuz eta beteta. Aurten holango biltegirik ez daukagu aukerarik hori atontzeko, ze hor landako gunean estanak dagoz. Orduan, gure almazena estanak eurak dira. Orduan, egunean behin joango gara estanetara online saldudan produktuaren bila. Euren gana, eureri izango dut zau behitu zure liburutik, honen beste saldu da gaur online. Eta eurak ekarri egin beharko deuskue. Eta gero gu gabaz, prestatuko dugu material guztia inventariatu eta material guzti hori prestatuko dugu paketeetan etxeetara bidaltzeko online saldu dena. Etxeetara online saltzen den guztia abenduaren 9tik aurrera bidaliko da. Hau da, azoka amaitu eta gero, eta banaketa enpresak esan duzku, astebetean, hau da, abenduaren 15-16 ja, guztiak banatuta egoteko konpromisoa hartu dau. Orduan, azokan zehar erosi bai, eta gero, abenduaren 9an etzean. Zer gertatzen da, guk abenduaren 8an sarratuko bageunke online denda, gero, ez daukagun nora joan saldudan produktu horrenen bila. Ze estanak ja ez dagoz landakon. Abenduaren 8an, arratzaldean, izaten da, estanbida bat izaten da, ze danak harineketa baten, eta ordubiko epean, dana geratzen da guztuta. Orduan horregaitik, logistika kontu bategaitik 3tik 7 online, 4tik 8 aurrez aurrekoa. Beste gauza bat, pena handiz zanzaben prentzaurrekoen Beñat Gaztelurrutiak ez, ikasleguna ez da izango aurtengue, pena, transmisio kontu edala eta, baina horretarako be prestatu duzue alternatiba bat, bai, ez? Eta horbe sorpresa handia eroan dugu. Porta da izeneko erronka bat jarri dugu, ikastetxei zuzenduta, ikastetxe moduan parte hartzeko, eta da pixkat, euskarazko eta edozein denporatako euskarazko eta euskarazko disko liburuetako portadak rekreatu, nobere egin eta sormen lan bat egin. Eta bihar da azken eguna horrek jasoteko, gero abenduaren 3an esango dugu nork irabazten daban, 2 kategoria dagoz, lehen hezkuntza kategoria eta gero DBH batxilergo kategoria, abenduaren 3an esango dugu nortzuk irabazi daben, baina jasoten gabizena pasada bada. Ezkendun pentsetan, holango erantzuna eukiko godok egondunik, eta zelango lanak jasoten gabizan gainera, deki imaginazio bat itzela. Eta, genkian, aurrez aurreko ikasle goizik etzala egongo, hori hasieratik holantzi planteatuta geunkan, ze pandemia etorri da moduan, eta badakizu zelango pilaketak sortzen diran ikasle goizean azokan, eta argi geunkan hori ezin zela egin, eta kostatu jaku asmatzea zelan aktibatu ikastetxeak azoka lantzeko. Eta, erronka honegaz emoten dau, modure materialo bestela asmatu dugu. Baina posik, ez da? Bai, oso posik erantzunagaz. Momentuz ondino, bizerko egune geratzen da, baina posik, ez? Bai, posik, bai. Joen bigara, pizkanaka, amaitzen, gauza asko dauz, aipatu dugu solan gainetik, eta, amaitu aurretik izaskun, ez dakit, zein da zeuen deize, errizei begire, eta baita ara, kanpoti datorzen guztizentzat, batez be,
ez dalako momentu erreza. Ez. Osasun neurrietara egokitutako azoka bat antolatzie... Bai, nik gogorra da. badakit jente askok eta eske esan egin duzku, zelan hartu duzu hori erabaki hori. Jo, azokaren atzean ez dago bakarrik Herediaga, Azokaren atzean eragile asko dagoz eta eragile askok deukia azokaren ganako esperantza epinita. Kulturzalei eta kulturgilei buruz berbaz nabile, askok deukie azokaren gan esperantza epinita. Eta gero, Durangoko herriaren zatbe, azoka oso importantea da. Orduan, ahal egindu gara egoerara moldatzen, osasun neurriak hartu dugu, zorrotzak izango gara osasun neurriekaz guri toketan jakunez, gure espazioetan, gurako geunke jenteak laguntzea horrek betearazten, jenteari etorri daitela Durangora eroso azoka ikusi ahal izango daualako, erantzunkizunez mesedez jokatu daiela, eta biharko agerraldiagaz bat eginda, azokan arduraz jokatu, baina Durango herrigunean be arduraz jokatu. Zen nik uste dut, arduraz jokatzen badugu, izan daitekela ez beste urte batzuetako azoka, hori argi dau, baina azoka on bat izan leikela segurua eta erosoa, eta baikortasun pizkat be behar dugu, hainbesteko miseri eta hainbesteko ilunen artean, nik uste dut azokak beti moten dagoela, gainera behitu hortengo kartela zelango koloretzua dan, apropos aukeratu gendu nolan koloretzua dan kartel bat, pizkat baikortasun pizkat zabaltzeko asmoagaz. Eskerrik asko Izaskun Jakuriaga, badakigu presaka zabizela leku batetik bestera, eskerrik asko, tarte haue, gurengan jartzearen eta una etortzea. Zueri bai, beti gure bosgorailu izaten zarielako. Gaina ausokue gara, ez da? Ausokoa gara, batetik bestera, bai. Eskerrik asko, gero arte, bai.